Euskarazko kazetaritzan mugarri izan diren 10 proiekturi eman diete Ricardo Arregi saria. Kazetaritza sarien 30. Urtemugan. Sarituen artean izan dira Euskaldunon Egunkaria eta Berria, euskararen biziberritzari eta informazioa euskaraz jasotzeko eskubideari egindako ekarpenagatik. Epaimahaiak saritu dituen gainerako 9 proiektuak izan dira Anaitasuna aldizkaria, Zeruko argia eta argia, Kipitxapa, EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultatea, EITB, Eluiar, Euskal Irratiak, Eibar.org ataria eta Goiena. Kazetaritzan egunero jardun beharra dago, orduro jardun beharra dago, baina bueno, urtean behingo rekonozimendua begotia ba, ondo egindako kazetaritzari eta euskarazko kazetaritzari, zentzu horretan aldi berian ba, oihartzuna ematea, ikusgarritasuna ematea, garrantzitsua da noski, eta alde horretatik ba, Ricardo Arregi sarien antolatzailei hori eskertu behar zaie, urtez urtea, emezte, 30 urtean hori egin izana. Gaur ikusi dugun bezala, gaurko mugarria errepaso bat eman da, ikusten da aurrea pausoa handiak eman direla, euskarazko kazetaritzak osasun ba, bueno, tamainan ona duela, baina komunikazioaren mundua zaila dago, aldakorra da, gaur ikasten duguna biharria zaharkitua dago, eta bueno, euskarazko komunikabideek gainera euskararen egoeraren zera dute, beste baldintza edo desabantaila dute. Beraz, erronka oso zailak datoz, errealitatea bueno, indartsua da, badu, baina bueno, hemendik aurrerako euskarazko kazetaritzak dituen ba, erronkei aurre egiteko giza baliabideak badaude, bestelako baliabideak behar dira, eta bueno, hor espero dut aurrera pausuak ere etortzekotan daudela, etorri beharko lukete behintzat. Bueno, uste dut fetxa jakina izaten dela, urtengo aldatu da, baina bai, aitortzen zaiela ba, bueno, epailek itutela lako lan serio bat urtero, eta hautaketa ba, bueno, fundamentuzkoa izaten dela, ez? Eta bai, urduin, bueno, holako dei bat jasotzen da bakoitzean, ba, betire poza hundi hartzen da zentzu hortan. Argiako lubakitik, ba, ez dakit, nik uste dut gu holtza gaina atera ganean, atera gehala, 80an, ba, argiari eutxita ekin zion lantaldearekin, eta egia esan, ez dakit zikloak errepikatzen dira, baina pixkat berriro garai hortan ote gauden edo, ez? Haie jarretako oinarri oso baten emaitza da gaur egunean daukagun egoera, eta haie da zeuzkaten erronkak ez ote dauzkagun guk ere, ez? Ba, bueno, euskera, independentzia eta burujabetza, ez? Eta, bueno, oraindik ere, euskera, ba hori, euskeraz, indako euskera hutsa indako medioak izatearen garrantzia eta kontzientzia eta hori aldarrikatzea, eta independentzia, ba, bueno, ba, guri behintzat, langileak jabe izateak ematen diguna eta interes taldeen alde ez erortzearena. Orduan uste, hori orain ere badala erronka, haiek eukizuten seguruna asko zere testu inguru latzago bat, eta asmatu zuten, eta oraingo belaunaldia dakagu haie jarretako oinarria, haiei esker garatu dena, eta erronka horiek segitzen dute hor, eta bueno, aber denon artean asmatzen dugu. Bueno, euskarazko kazetariantza, Ricardo Arregi kazetaritza saria da gu ikusteko modu bat. Gure lana ikustarazteko modu bat, askotan gizartearen zati bat guk egiten duen lanaren bizkar bizi delako, eta orduan bizkar eman da. Eta orduan, ba, bueno, era ontara, egiten da ikusgarri, normalean, komunidade txiki batean geratzen den lan. Eta bueno, aldortatik bertzaio bere garrantzia. Eta bide batez, da modu bat, ba, elkarrekin komunidadea osatzen duen profesionalak elkartzen. Bizka bat dena da berria, ez dakigu oso ondo noruntz goazen, badakigu izugarrizko abailan egiten deula lana, eta abailan lan egiten segitu behar deula, baina dago zarata leku askotatik. Eta orduan, nik ikusten detena da, momentu honetan zarata horri filtroa jartzeko izugarrizko alegin egin behar deula, eta gero hortik aurrera, ba, hemendik aurrera digitalizazioak gure konsumo iturak aldatzen ari dan bezala, gure lan iteko modua ere aldatu beharko.